Bueno, nik negozio hontan negozioa darama 13 urte, baina nik lanen daramat 12 urte eta 2 hilabete dola. Hasi nintzen eta hemen nabil, oso gustora. Jendeak gehiago galdetzen du preziogatik, ala estiloagatik? Jendeak normalmente prezioagatik galdetzen du. Daude batzuk, bezero batzuk, estiloa daukatela eta galdetzen dutela, baina generalen jendea lehenengoa prezioa galdetzen du. Zein arropa dago gaur egun modan? Bueno, gaur egun modan ez dakit gustoa da gehiena. Ziti batzuk etortzen da moda bat, baina jende gustatzen zaio gehiago lehen zeona. Orduan, moda ez dakit zer esan. Jendea gustatzen zaiona azkenen hartzen du. Bai, nire ustez hola da. Baldago inoiz itzuli beharrez litzateken arroparik? Ez dakit, eske hau mundu bada. Pentsatzen dezu, ailegatzen da zehose, ziti hemen estilo guztitako arropa daukagu, eta pentsatzen dezu hau ez dela saldu behar, eta geratzen zea, ziti bezero bakoitza bere estiloa dauka. Eta denetatik egon behar du. Eta zein kolore erosten du gehien jendeak? Esan duen bezala Marrek, beixa, txuria, asko saltzen da. Baina bezero asko esate dute beltza ez. Baina azkenen bezero asko bukatzen dute beltzakin. Esaten dona ez dakizeatik, baina beltza asko saltzen da baita. Bezero batzuk eta etortzen dira, eta naranja nahi de daukazu amerikana naranja, gorria, baina ez da gehiena. Udaran bai, ziti nahi dute kolorek, baina beltza azkenen, negun genukagun txamarra piloa kolore guztitakok. Eta ziran beltzak hor zeuden, baina azten zan jendea beltza, eta beltza. Jendeak asko pentsatzen du erosi aurretik, ala azkar erosten du? Denetik, Jende asko dator, eta ana emaiazu hau, eta badakite zen nahi duten. Beste batzuk etortzen dira, behiratzen dute, gustatzen zaie, ni betik esaten dut, probau egin behar dira gauzak. Ziti askotan ikustezu gauza bat, gustatzen zaizu eta gero jantzita ez da geratzen ez zaio gustatzen. Eta nik igual esaten diot, probau hau, jo esagazoia daukasun, probatzea garrantzitsuena, niretzako behintzat. Zein da dendan gehien errepikatzen den galdera? Jende asko tortzen da, galdetzen zera maten da, hauten zera maten da, ez dakiz zer. Gero gauza asko daude betidanik egoten dianak, ordune hori. Baina jende asko hemen bezero asko prezioa. Gero igual azkenen erosten dute garestiena, Ziti hau eta gero ikusten dute garestiena eta erosten dute, baina prezioa jende asko dauka hauan. Inoiz norbaitek zerbait itzuli nahi izan du erabili ondoren? Bai. Azken aldi hontan ez hainbeste, baina nik lanen hasi nintzenen, jendea eramaten zon, bazenek izuzun ezkontza batea jarrita eramaten zola, eta gero buelta, baina karo guk enteratzen ginen, gero berandugo. Eta behin gertau zitzaidan gauz bat oso importantea hola, Andre bat 2 kamiseta eraman zitun. Eta oso pozijun zan, hola ez dakiz zer, eta torri zan, aste bat pasata edo, eta esan zian itzultzeko nahizola beste gauza bat, arazori gabe. Eta total, nik enditzen kontura, bezeroa zan betik etortzen zana, eta gero kontura nintzen, etiketa moztu egin zion, etxea jatzen don lekun, eta gero lortu nolako berarekin hitz egitea, baina eske prenda hori gero ezin dia saldu. Zein izan da hemen lanean bizi izan duzun egoerarik arraroena? Egoera? Eske hemen egoerak egondia oso politxak, gero pizka zatagagoa, eta azken aldi hontan gehienadia pizkat zatagagoa. Jendea dator oso azelerauta edo ez dakit nola esan. Eta ugal zaude batekin, bezero batekin ateatzen erropa, eta atetik etortzen zaizu beste bat, eta ana, atera jazu hau eta hau.
Eta azkenen jarri bazea zure lekun eta barkatu, beste atendituko diot eta gero zuri. Jendea ez dauka respetu, ez daki nahi egiten duten edo, baina aida galtzen pixkat hori. Eta orain, Oben Arategiaren galdera. Uste duzu jarduera gehiago egin beharko genituzkela tokiko merkataritzari ikusgarritasuna emateko? Azken aldi honetan egiten dira gauza asko. Eta xapo, ziti leku guztitatik, rede sozialetik edo zer lekutatik oso ondo. Bakarrik ez da hola, gero baita jendea ez dakit aida galtzen pixkat, ez dakit ilusioa edo, baina gauzak egoteagatik piloa daude. Jo, eske alegintzen deu egiten dena, baina eske askotan ez da erreixa gehiago egitea. Nik gustora naho egiten deun, zitilintik gauza asko egiten gauza asko egiten dia, nire ustez. Eta azkenik, ze galdera egingo zenioke Ilintiko hurrengo dendariari? Uste dezu zerbitzu guzti daudela legazpin edo zehose falta botatzezu, zehose falta dara legazpin jartzeko berriz.